Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko saioan, Itziar Olagüekin elkartu gara, Lizaso hobeki ezagutzeko. Saioa bukatzeko berriz, Ane Ortiz izango dugu gurean. Eta gaurkoan, gazteratu saioan, Itziar Olagüerekin elkartzen gara, bertan txantrean, bera berez Lizaso eta txantrea tartean bizi da, arratsaldeon, Itziar. Kaixo. Konta iguzu, zertan zabiltza? Bueno, orain magisteritzako 4. mailan nago, aurrezkuntzan, ja amaitzen azkeneko eguna daukat gaur. Eta aldi berean goi mailako kontserbatorioan ikasten dut pedagogia musikala biola instrumentuarekin. Eta txoritxo batek erandia ere bai, horretaz gain, musika talde pare batean zaudela, ezta? Bai, hori horrela da, bai. Abian taldean jotzen dut, biola jotzen dut eta ere ahotsak egiten ditut. Eta El Mudo con Voz taldean ere, kolaborazioren bat edo egiten dut, bai. Erran dugu, Lizasokoa zaela berez, Lizaso eta txantrea tartean momentu hauetan. Non dago Lizaso? Lizaso badago Ultzama Baiaran, Iruñatik 20-25 kilometro ingurura, iparraldera. Eta hori, bada 14 herriz osatutako baiara, eta bertan dugu Lizaso, nire herria. Eta bai Lizaso, bai Ultzamak ere, zer nolako populazioa dute? Lizasok 160 biztanle inguru ditu, nahiko herri txikia da, baina hala ere Ultzaman dauden herrien artean handienetarikoa esango nuke. Eta Ultzamak 1700 biztanle inguru. Ez da 700 iristen ere, 1700 iristen. Eta demografiari dagokionez, gazteak, adinekoak, nola egongo litzateke pixka kontua? Esango nuke leku guztietan eta batez ere herrietan gertatzen ari den bezala, gizartean nahiko zarkituta dago. Hori izan ere jendea gero eta haur gutxiago izaten ditu eta hori horrela denez azkenik gero eta helduagoak dira herrietan bizi diren pertsonak, orduan heldu gehiago dago gazteak baino. Eta Ultzamak kaleko bizi handia du? Egia da, Ultzama 14 herriz osatuta dago eta hori, azkenan herri bakoitzean sortzen dira taldea, gazte taldeak, eta azkenan kuadria bezalakoak. Baina batez ere, esango nuke gazteok elkartzen gaituena ikasketak direla, izan ere hori, guztiak Ultzama eta Ultzamaldea Larraintzarko ikastetxe publikora joaten da ikastera eta han egiten ditu derrigorrezko ikasketak. 16 urterak arte, han gaude guztiak, orduan azkenean sortzen diren taldeak badira adinaren araberakoak askotan, sexuaren araberakoa ere askotan, generoen araberako edo. Eta hori, zenbaitetan ere herrian sortzen dira kuadrilla anitzagoak edo adinaldetik, bai. Derrigorrezko ikasketak Larraintzarren egiteko aukera, baina batxiergoa eta formakuntza profesionaleko aukerak ere baditugu bertan? Ez, Ultzaman ez. Behin derrigorrezko bigarren hezkuntza amaituta, bakoitzak bere bide aukeratu behar dut, zenbaitetan, gehienetan, Iruñera etortzen gara ikasketekin jarraitzera, askotan batxillergoa egitera, Burlatan gehienetan, eta erdi maila eta goi maila egiten duten gazteek, hori, Iruñaldean edo baita ere Baztan aldera joaten dira batzuetan. Eta ikasteko hizkuntza ereduetan, zein da eredurik aukeratuena? Kasu honetan Ultzaman dagoen hizkuntza eredu bakarra D eredua da, euskara. Duela urte batzuk arte gaztelera ere bazegoen, baina duela 21 urte edo hori aldatu egin zen eta azkenek bakarrik D eredua aurki dezakegu bertan bai. Eta orain munduan pixkate zentratuz, gazteek badituztek lan egiteko aukerak? Nik esango nuke Ultzaman lehen sektoreak presentzia handia duela, orduan askotan enpresa familiarrak badaude eta zenbaitetan gazteak hor sartzen dira lanean. Eta gero bestalde ere fabrikak badaude, orduan hor ere gazte batzuk lanean hasten dira. Baina bestalde ez dago aukera handirik egia esan herrian. Ez dago beste sektoreen presentzia handirik egia esan.
Eta gazte mugimenduen gaira pasatuz, herrian, gazteak orokorrean elkartzen zarete? Bueno, herrian egia da, nire kasuan, herrian kuadrilla ezberdinak daude, batez ere adinaren arabera. Orduan, batez ere udan eta badugu aukera elkartzeko eta elkarrekin planak egiteko, ez? Eta badugu ohitura hori. Baina, eta aldi berean, hola seinalatutako egunetan badaude, elkartzen gara gazte guztiak eta herri bezala antolatzen ditugu, esate baterako herriko festak edo, ez? Baina, bestela hori, esan dudan bezala, adinaren arabera askotan elkartu dira kuadrillak elkarrekin ikasteagatik. Eta bestela, hori, zenbaitetan kirolak edo elkartuta, baina, normalean oso talde homogeneoak izaten dira, bai. Hau da, orduan arrazoia, elkartzeko pixkat adinaren araberako izaten da, ez? Bai, ikasketen, gelakoak elkartzen gara askotan, edo bestela herrikoak. Eta errango zenuke orokorrean ere gazten arteko elkartasunik badagoela, Ultzaman? Zenbaitetan elkartasun hori gustuen araberakoa da, orduan, azkenean gustuak konpartitzen dituzten kuadrillak bai elkartzen direla, eta bai elkartzen garela, gustuak edo aisialdia, ez? Konpartitzen dugunak elkartzen gara. Baina ez nuke esango hola gazteriak indar hori edo talde bezala indar hori duenik, zentzu askotan. Eta gazte mugimendu berezirik badago? Norabaiteko gazte mugimendurik? Egia esan ez, badago mugimendua jendea elkartzen denean eta gauzak antolatzen direnean, baina normalean hola zerbait aldarrikatzeko sortutako talderik edo ez da existitzen. Ez dago, ez. Arlo sozialeko elkarterik, gaztetxerik? Gaztetxerik ez, Ultzaman ez dugu gaztetxerik, egia da, askotan bajeratan edo elkartzen garela edo gazteria elkartzen dela. Gero herri bakoitzan badago elkartea, normalean egoten da elkartea, orduan horre oso ohikoa da bazkariak, bazkariak, afariak edo egitea. Eta hori, baina hola lokalik edo ez, normalean ere etxeetan elkartzen gara edo kalean. Eta gazte ekitaldi edo egitarau ugari daude Ultzamaldean? Nuke esango egia esan. Egia da, festa egiteko azkar mugitzen garela, ez? Baina, eta esan beharra dut ere, pandemia baino lehenago, noizbait Ultzamako gazte eguna egin dela. Baina, nik ez dut gogoratzen hola gazteok antolatutako jai handirik. Egia da, Baztango rugby taldeak, udaberrian ospatzen duen gau pasak mugimendu handia sortzen duela eta horretara gazte guztia joaten garela eta baita herritako festetara ere gazte guztia joaten gara, baina bestela ez. Eta hori, Baztango rugby taldeko gau pasa justo maiatzaren 21 izan zen, eta hori, udaberrian. Eta hori, giro polita sortzen da normalean. Baina bestela ez dagoela gazteok antolatutako ekintzarik edo. Eta normalean, ze hizkuntzetan solasten zarete lagunartean? Gaztelera da hizkuntza. Naiz eta ikastetxean euskaraz egin, gero ikastetxetik kanpo, ikastetxean euskaraz ikasi behintzat, gure artean ere gazteleraz egiten genuen eta egiten dugu. Eta, egia esan euskarak ez du presentzia handiri gazteon artean. Eta pixkat, zuen lagunen arteko eztabaidetan, edukitzen duzuen eztabaidetan zentratuz, suertatzen diren gai diferentetan, kontzientzioaren inguruan galdetuko dizut pixkat, ingurugiroa eta aldaketa klimatikoa, kasu honetan. Errango zenuke ingurugiroari buruzko ardura badagoela gazten artean, Ultzaman? Gazteon artean pena handiarekin, baina esango nuke ez. Izan ere, edo zer lekutara mugitzen garela, beti kotxea erabiltzen dugu, naiz eta gu bakarri joan, edo gehienetan, gain jartzen dugu, erosotasun hori gain jartzen dugu, ez, kontzientzia ekologiko horrekiko, bai. Eta naiz eta hori ondoko herrira joan, pote bat hartzera edo, beti kotxea.
normalean bai, hori da realitatea. Eta ingurua zaintzaren aldeko inolako mugimendurik badago? Bueno, orokorrean, naiz eta gazteen artean kontzientziazio hori oso presente ez egon, adibidez, pasaden azken 2 asteetan Lizason esate baterako egin dira konpostaren inguruko hitzaldiak eta informazioa emateko hitzaldiak, pixka bat zentzu horretan inguru giroa zaintzeko, eta bestalde plaka fotovoltaikoak jartzeko aukera ere hori ikusten ari da pixka bat horri aurre egiteko edo, aldaketa klimatiko horri aurre egiteko. Zuek lagun giroan ateratzen da gai hau, noiz behinka? Egia esan ez dago gure hitz egiteko gaien artean, ez da ohikoena ez, horrelako gaiak ateratzea ez. Eta zuri pertsonalki zerbaitek eskatzen dizu? Hombre, bai, kezkatzen nau, baina hala ere esan beharra dut ni ere oso eroso bizi naizela nire kotxearekin eta hori, askotan egiten dut toda bidaiak ni bakarrik eta bidai horiek errealitatean zenbaitetan aurreztu ditut, baina erosotasuna jartzen dut aurretik eta ez nago oso harro, baina esan beharra dut hori ere nire partez ere gehiegi duala jartzen, gustatuko litzaidake gehiago jartzea egia esan. Eta ariketa berdina egin behar dugu, baina kasu honetan gaia aldatuz, oraingoan, genero berdintasunaren inguruan galdetuko dizut. Ze ikuspegi duzu gazteok Ultzaman, emakume eta gizonen eskubide berdintasunaren inguruan? Bueno, nik esango nuke Ultzama tamalez oso inguru matxista dela. Eta, azkenean, zentzu horretan ez nuke esango oso aurrertuta dagoenik. Egia da, Ultzamara sartzean jartzen du, Ultzamak ez du genero agresiorik edo onartzen, baina agresio sexistarik onartzen edo eraso sexistarik onartzen, baina azkenean egunerokotasunean matxismoa gizarte bezala oso sartuta dago orokorrean eta are gehiago horrelako herrietan, nire iritziz, bai. Badago nolabaiteko mugimendurik? Ez, martxoak 8an, zenbaitetan eskolan eta ekintzak egin dira, edo kontzentrazioren bat, baina ez dagoela talde feministarik edo horren alde lan egiten duen talde egonkorrik edo. Eta gai hau bai ateratzen da lagunen arteko eztabaidetan? Gutxitan, baina ateratzerakotan segurazki emakumeon taldeetan aterako dela. Tamalez, bakarrik emakumeek hitz egiten dugu nire ustez edo, nik uste dut gehiengoa ateratzekotan emakume taldeetan izanen dela, baina hala ere gutxitan ere. Eta gai honen inguruan, zein izango litzateke zure kezka nagusia? Nire kezka, esan dudan bezala, gizartean horren sartuta dagoen matxismoa da, egia esan. Kezkatzen nau eta uste dut bide handia dugula oraindik eraikitzeko berdintasun horretara eta feminismo horretara iristeko, ez? Eta uste dut oraindik aldarrikapen handia dagoela alde horretatik egiteko. Orduan, kezka baina nik nire egunerokotasunean saiatzen naiz pizkanaka gauzak aldatzen eta nire ingurukoekin hausnarketa hori egiten, ez? Itziar, gai ezaratuko dugu, oraingoan badauden aukerak, bai Lizaso, bai Ultzamaldean. Ze aukera ditugu, bai kultur, bai kirol arloan? Kulturatik hastearren, esango nuke kultura arloa oso mugatuta eta aia ikustezin dagoela Ultzaman, izan ere ostiralero ostiral kulturala izeneko ekintza egiten da eta gizartetxean edo ostiralero ekintzaren bat egiten da eta normalean ez da jenderi joaten, oso jende gutxi joaten da eta horietatik gazteak ez dira joaten. Ez dago gazterik, normalean. Ez baldin badagoela ekintza konkretu bat gazteok eskatutakoa edo gazteontzat bideratua, normalean gazteon parte hartzea kulturarloan kasi nulua. Eta adibidez, beste ekintzaren bat edo, kirola izan liteke, eta adibidez kirola arloan
bai badagola, badagola mugimendu gehiago esate baterako, hori, badago futbol taldea, gizonezkoen futbol taldea, baina, ez uste horren ohikoa denik ere kirola egiteko taldean edo mugitzea. Eta emakumeek ze aukera dituzte kirolan? Barkatu? Emakumeek ze aukera dituzte kirolan? Begira, esango nuke bakoitzak bere kirola edo bere gustuak bilatzen dituela, eta normalean oso atxikituta daude eskolaz kanpoko jardueretara. Orduan, eskolan gaudenean, agian futbola edo eta eskubaloia batez ere egite duten emakumeak edo neskak badaude, eta behin Iruñara ikastera etorrita, beti ere Iruñara bideratzen ditugu ekintza horiek. Orduan, nik esango nuke nahiko modu individualean egiten direla kirolak, emakumeen aldetik batez ere. Baina, badago jendea, adibidez errugbira jolasten duena, Ultzaman, emakumeak errugbira aritzen direnak, eskubaloian aritzen direnak ere badaude, baina Ultzaman ez dago talderik, emakume talderik kirola egiteko. Dantza talderen bat baduzue? Dantza talde bat badago bazegoen behintzat Basaburuan, hor Ultzamaldean, Ultzamandoko baiaran, eta hori egia da hor, baina hor ere emakumeak batez ere. Hor bai, dantzan bai, baina beste kiroletan ez. Herriko gazteek nora ematen duzue denbora librea, aisialdian, orokorrean? Nerabe zaroan gaudenean, askotan ez dugunez kotxerik eta ez dugunez horren besteko aukerarik, herrian egiten dugu bizitza eta herriko bizitzarekin, ez dakit, adibidez errekara joan, igerilekura joan, norbaiten etxean geratu zerbait egiteko, txirrindula hartu eta buelta bat eman, eta helduago egiten garen heinean, hori gero eta gutxiago egiten dugu, eta zenbaitetan kuadrilan mugitzen gara, kirola egitera, txirrindula hartzera, korrika egitera edo lako zerbait egitera, baina bestela normalean esango nuke aisialdia badela, taberna batera joan, zerbait hartzera, beste kuadria batekin elkartu, hitz egin eta hola. Baina hori, ekintza askotan hori da, tabernara joan edo. Eta beste egiteko ze ohitura izaten duzue? Beste egiteko, udan, astebururo, Ultzamako herriren bateko bestak dira, orduan, astebururo dago nonbait parranda egiteko aukera, bestela oso urrun joan gabe ere aurkitzen ditugu bestetan dauden herriak. Eta bestela, esan bezala, errugbi berrete, eztango rugbi taldeko gau pasak, tira handia du, mugimendu handia sortzen du, eta horretara guztia joaten gara, hori egia da. Eta gero, hori, herritako inauteriak, herritako festak, igual gautzarrean herriren batean egiten da festa, edo igual tabernaren bate kontzertuak antolatzen baldin baditu ere hor elkartzen gara gazteak, edo elkartzen da jendea. Baina, gazteek antolatutako jairik edo, gazte mugimendu bezala sortutakoak, enuk esango. Egia da, noizbait gaztegun egin dela, eta, ni gazteagoa nintzen orduan oraindik ez duen juergaren irudi hori, baina hori, egin da, baina ez dakit, duela urte asko ez direla egiten, ea hartzen dugun berriro ohitura horretarako. Espero ezagun. Eta nola sortzen dira harremanak herriko gazten artean? Nik esango nuke harremanak sortzen direla Ultzamaldea mailan, ez? Eta herrian sortzeaz gain, herrian bizi zarelako eta azkenean herrira atera eta herrikoekin egon zarelako, ez? Baina herriko harreman horietaz gain, adinaren arabera asko ikasketengatik. Eta batez ere hori, gero zenbat eta helduago izan, igual elkartzen gara kuadrilla ezberdinekin eta pixka bat anitzagoak dira talde horiek, baina batez ere adinaren arabera elkartzen gara gelako lagunengatik. Eta geografia kontutan hartzen badugu, ze bertze eremuko gazteekin harrematzen da ultzamatarra? Pandemia garaitik, Esteribar aldera mugitu dira pixkat harremanak, baita Sakan aldera ere. Esango nuke baita ere Ultzamak pixkat fama hartu duela Iruña aldean ere. Eta gero eta jende gehiok ezagutzen duela Ultzama eta Ultzamaldea.
Eta horiek esango nituzke direla hola harremanak edo, ez dakit. Gero bakoitzak egite ditu bere harremanak, baina hola taldean edo pixka bat zonalde horietara. Eta zein errango zenituzke direla gazteek dituzten kezka nagusiak, orokorrean ere bai? Esango nuke gazteon kezkak askotan daudela ikasketekin eta lanarekin lotuta daudela. Eta hori, ikasten ari garen bitartean ikasketekin, eta lan mundura sartzean lan munduarekin. Batez ere nik esango nuke horiek direla kezkak. Bueno, gure etorkizunak ere kezkatzen gaitu, eta hori, zaila izaten ari da, egia esan, esate baterako emantzipazioa, eta askotan ez dago aukera handirik horretarako. Orduan, kezkak hori, lana, independentzia zentzu horretan, etxetik independizatzearen zentzuan, eta ikasketak. Baduzu inolako aldarrikapenik pendiente? Bai, gustatuko litzaidake Ultzaman gazte mugimendu handiagoa egotea eta kritikoagoak izatea geure buruarekin, geure ekintzekin eta gure bizimoduarekin. Eta gustatuko litzaidake hori, gazte bezala mugimendu gehiago egotea eta ez bakarrik juergara begira. Baita ere, hitzaldiak, formakuntzak, tailerrak eta holako, holako gauzen inguruan ere. Ez da gutxi erraten duzuna? Eta azkeneko gai bezala, ikusiko pixkate Ultzamaren inguruan zure gustuak zeintzu diren, herriko txoko edo tokiri politenak zein errango zenituzke direla? Esango nuke lehenengo gauza Ultzama dela polita, udaberria eta udazkena dira nire momenturi gogokoenak edo, izan ere hor, super polita dago, ingurua. Eta txokorik gogokoena edo, basoa, mendia, ez dakit, ez dago bakarra, ez dakit. Eta ekitaldiei dagokionez, urteko egun seinalatuak zeintzuk dira? Ultzaman turistikoki, mamiaren eguna, onjoaren eguna, hoiekola egiten diren ekintzak dira, eta gero, Ultzamakoentzat garrantzitsua izaten da rugby taldeak antolatzen duen gau pasa, hori oso garrantzitsua, egun sakratua Ultzaman. Bestalde, herri bakoitzarentzat bere herriko jaiak, nik uste dut hori ere sakratua dela bakoitzarentzat, baina guztiontzat orokorrean. Eta nik esango nuke horiek direla, hola mugimendu gehien duten egunak edo. Kanpotar batek herria hobeki ezagutzeko eta maitatzeko baita ere, edo ikusteko pixkat Ultzama duen aspektu espezial hori, zer jakin beharko luke pertsona horrek? Zer errango zenioke? Lehenik eta behin esango nioke Ultzama errespetatzeko, ingurua errespetatzeko, izan ere oso inguru polita da, oso naturaz betea, eta hori errespetatzea ezinbestekoa dela, esango nioke, baina horretaz gain, horretaz ere disfrutatzea. Eta, aprobetxatzea hor dauden mendiak, hor dauden basoak, hor dagoen lasaitasuna, hor dagoen natura, hor dauden errekak hor bainatzeko eta han egoteko. Zuri pertsonalki zer da Ultzamatik betetzen den zaituena? Niretzat Ultzama, etxea da, hor bizi naizelako. Eta, lasaitasuna, ez dakit, konektatzeko eta deskonektatzeko aukera, ez? Igual, burua gehiegi betetzen gaituen gauzetatik deskonektatzeko eta geure buruarekin konektatzeko aukera ematen digu. Niri behintzat ematen dit. Hor dagoen natura lasaitasuna, ez da diruarekin ordaintzen. Hori ez nuke aldatuko eta hori izango nuke dela nire gauzarik gogokoen, familiaz gain, noski. Eta bukatzeko, bi galdera txiki, alde batetik errango nizuke, gomendio bat egiteko urteko ze momentutan errango zenioken pertsona bateri joatea Ultzamara, eta bigarren galdera, ze plan, edozein eguneko ze plan eskainiko zenioke lagun bateri?
Vale, ba, a ber, urteko edozein momentutan etortzea gomendagarria da, izan ere, oso polita da, esan dudan bezala, orduan beti dago polita. Baina, adibidez, gomendatuko nuke. Gaur bezalako egun batean plan bat egiteko. Esate baterako goizean mendira joan, mendiren batera, mendipolit batera. Eta horte, basotik edo menditik bueltatxo bat eman, paseo bat gustora. Ondoren igual elkarteren batean edo tabernaren batean bazkaldu, izan ere, Ultzaman badugu gastronomia oso ona, hori ere esan beharra du. Eta ondoren, errekara joan altzara ere, bainutxo bat hartzera, edo, natura esango nuke dela Ultzamak hoberen duena edo. Eta urteko ze egunetan, jaiegunetan edo, ze gomendatuko zenioke? Turistikoki etortzeko, mamiaren eguna edo onjoaren eguna ongi daude. Jende asko etortzen da inguruetatik eta egun politak dira, bai. Baina bestela, jaiegun bezala, noizbait egingo dugun gazteguna, ez dakit noiz, baina noizbait egingo dugu. Eta bestela, hori, herritako jaiak ere oso politak izan ere, egin genituen Lizasoko azkeneko jaiak, izan ziren txapo, oso politak. Kriston giroa, jende asko etorri zen, egunan zehar eta baitan gauean zehar ere, horrelako egunak, egia esan, merezi dute. Ederki Itziar, grabatuta gelditu da artxiboan, zuke sortu duzuna ideia hau, ikusiko dugu ala den. Mil esker, eskaini gaituzun tarte honengatik eta ongi joan. Bale, berdin, eskerrik asko. Bertza tartea jo. Kaixo, Ane, zer moduz? Kaixo. Zu sexologa zara, orduan gaurkoan pornografiaren inguruan arituko gara, ezta? Ze eragin dauka nolabait pornografiak gure sexualitatean. Orduan, gaian sartzeko, zein esango zenuke izan dela pornografiaren kontsumo azken hamarkadetan? Barkatu kontsumoaren garapena. Bai, nik uste pornografiaren kontsumoaren garapenari erreparatzen badiogu, nolabait alde desberdinak hartu behar ditugula kontuan, ez? Alde batetik, oinarria aztertzen badugu aldaketa handiak egon dira, orain dela pare bat hamarkada edo 3 hamarkada, koltxoi azpian gordetzen zen irudi erotiko eta pornografikoz jositako aldizkari hori, ez? Eta nolabait hortik salto egin genuen bideoklubetako pelikuletara, eta hortik salto handiagoa eman zen internetera, ez? Eta gaur egun Pornhub bezalako pornografia plataforma handiek publikatzen dituzten datuen arabera, pornografiaren kontsumo handiena mugikorraren bitartez egiten da, ez? Orduan hor aldaketa handia egon da. Eta bestetik, kantitateari ere erreparatzen badiogu, gaur egun dagoen aukera oso zabala da, eta kontsumoa desente handitu dela esan dezakegu, ez? Publikoan ere aldaketak egon dira, azken finean orain dela 20 bat edo aurreko hamarkadan, batez ere publikoa oso maskulinoa zen, eta gaur egun emakumeak ere kontsumitzaile bilakatu dira, ez? Eta, hola, zentzu zabalenean horrek izan aldira ipatu alditugun aldaketa nabarienak. Zuk aipatu duzu internetaren faktorea, ez da, geroz eta errezagoa da internetari esker, horrelako edukiak kontsumitzea. Askotan, kontsumo hori heltzen da sexualitatearen inguruan ezer jakin gabe. Zer ondorio izan ditzake horrek? Beitu, egia esan, askotan, komunikabide askotatik, hau da, behin eta berriro jasotzen dugun galdera, ez? Eta oraindik, benetan pornografiaren ondorioa jasotzen dituen ikerketa serio gutxi ditugu. Horietako bat, Save the Childrenek orain dela aurreko urtean publikatu zuen sexu desinformazioa, pornografia eta nerabezaroa ikerketa dugu.
Eta bertan gazte desente elkarrizketatu ziren, eta bertan ondorioztatzen den edo jaso zen ideia handinetako bat hau zen. Nolabait, 29,6 ezen gai bere praktika sexualen eta pornografian agertzen ziren arteko desberdintasunak identifikatzen, ez? Osea, nolabait, pornografia gaur egun daukagun arazo handienetako bat da pornografia mainstreamean agertzen den egitura erotiko hori eredutzat hartzen dugula, ez? Eta askotan, gero beraiek izaten dituzten harremanak horretan oinarritzen direla. Gainera, claro, kontuan hartzen badugu, pornografia mainstreamean agertzen diren gorputzak nolakoak diren, hau da, eredu hegemoniko batean oinarritzen direla, askotan edo gehienetan harreman heteronormatiboak ere badaudela eta emakumekiko indarkeria islatzen duela, horrek errealitatearekin talka egiten du eta nolabait mugatu egiten gaitu, ez? Orduan, hau ere, nahiz eta lehen aipatu bezala ikerketa gutxi daude, baina, esku hartzen dugunok egunero gure, nerabeekin, hau ikusten ari gara, ez? Nolabait, pornografia erabiltzen ari direla ikasteko eta nolabait eredu bezala. Hortaz, hori guztia deseraikitzea ezinbestekoa da, ez? Azkenean, sexu hezkuntza eskaini beharra dugu eta adin txikietatik. Askotan, sartzen gara nerabezaroan 12-13 urterekin eta askotan ja berandu da, ez? Batez ere, ditugun ikerketa horiek jasotzen dutelako kontsumoa bataz bestekoa 7-8 urtetan dagoela, orduan berandu goaz. Eta betitz egiten da pornografiaren kontsumoak gazteengan izan ditzakeen ondorio negatibo ez, baina zer eragin du adibidez helduengan? Askotan, pentsatu ohi dugu, ez? Nerabei gertatzen zaizkien gauzak, gero helduongan ez dutela eraginik. Eta gai honetan, helduongan ere antzeko ondorioak egon daitezke, ez? Batez ere, sinistaraztea nolabait, pornografian islatzen diren praktikak eta egoerak, pertsona ororen desioak badirela, eta bertan erreproduzitzen diren praktikak egin behar direla pentsatzen badugu eta hauek ez baditugu lortzen, nolabait frustrazioak eragin daitezke eta zailtasun sexualak ere bai, ez? Eta hau batez ere aholkularitzan eta terapian gabiltzanok ikusten dugu, ez? Gero eta zailtasun sexual handiagoak etortzen direla kontsultara eta frustrazioak ere bai, eta askotan hori pornografiatik ateratzen diren ideia horietan oinarritzen dira zailtasun gehienak. Eta zuk esango zenuke pornografia bere horretan txarra dela edo helarazten dituen baloreak dira benetan txarra direnak? Beitu, hemen daukagu zailtasun bat, ez? Eta nolabait oso importantea iruditzen zait gizartean honen inguruan hausnartzea. Azkenean, pornografia kokatu behar dugu dagokion tokian, eta pornografiaren tokia lotuta dago fantasiaren munduarekin. Eta hori da izan behar duen tokia. Baina askotan gizartean jasotzen dugun mezua kontrakoa da, ez? Askotan eslogana izaten da, zure fantasiak egi bilakatu, praktikara eraman zure fantasia guztiak, eta hau inoiz ez da gertatuko, hau da, guk fantasiatzen dugun hori errealitatean ez da inoiz horrela izango. Beti egongo dira aldaerak edo agian guk gure buruan imaginatzen dugun hori ez dugu sentituko berdina, ez, errealitatean. Eta orduan hau oso importantea da. Berez, pornografiaren helburua ez da baloreak transmititzea, ez da estea, bere helburua da fantasiaren munduan egotea. Baina, klaro, zer gertatzen da, ez baditugu bestelako kontrapisurik, ez badugu sexualitatearen inguruan
bestelako ideiak zabaltzen, ez? Eta hezkuntza bat gauzatzen, azkenean hori erabiltzen dugu hezkuntza edo ikasteko tresna gisa, eta orduan horrek ez digu balio izango, ez? Eta orduan bideragarria da balore honak helaraz ditzakeen eta nolabait igual jendea ezi dezakeen pornografia sortzea edo existitzea? Beitu, esan dudan bezala, pornografiaren helburua ezin du estea izan. Eta Arestian esan bezala, pornografia fantasiaren munduan egon behar du, ez? Eta hori hezkuntza beste bide batzuetatik egin beharra dugu. Baina egia da, badaudela, eta hemen oso importantea da, banatzea, ez? Askotan hitz egiten dugunean pornografiari buruz, ematen du pornografia guztia iguala dela, eta egia da gaur egun pornografiaren mundua oso zabala dela, ez? Eta, de hecho, sarean gehien edo espazio gehien okupatzen duen gaietako bat pornografia da. Orduan, askotan orokortu egiten dugu asko eta pornografia mota oso ezberdinak topa ditzakegu. Askotan txartzat hartzen dugun pornografia eredu hori, pornografia mainstreama izango litzateke, baina gero badaude beste eredu mota batzuk ere, ez? Nolabait, lehen aipatu ditugun ezaugarri horiekin apurtzen duten bestelako ereduak eta bestelako baloreak ere transmititzen dituztenak. Eta zuk esan duzun bezala, pornografiaren helburua ez da jendeari irakastea, baina askotan horretarako jotzen da ez pornografiara orduan. Zer beste nolako tresnak existitzen dira jendea sexualitatearen inguruan ikas dezan? Beitu, oinarrizkoena eta premiazkoa dena da sexu hezkuntza txikitatik hastea, bai. Ezagutu behar dugu gure gorputza, gure identitatea, pizkanaka ezagutza prozesu horretan murgildu behar gara, ikasi behar dugu gure burua onartzen eta gure nahiak eta gure desirak azaltzeko eta planteatzeko gai izan behar dugu, ez? Eta horretarako, balde batetik, funtsezkoak dira umeen erreferenteak estea eta beraiek gai honetan murgiltzea eta ezinbestekoak diren ideiak zabaltzea, hau da, familia eta irakasleak bereziki izango dira aurrengan edo aurrek izango dituzten lehenengo erreferente horiek, eta nolabait beraientzako gaur egun baliabide pila bat ditugu, ez? Liburuak, filmak, gainera nolabait bestelako eredua zabaltzen eta eskaintzen duten baliabidean hitzak ditugu, gero ere hainbat udalerritan sexologon figura ere badago eta bertan laguntza eskaintzen da eta horretaz gain profesionalok ere gaude hor beharrezkoa den sexu hezkuntza hori zabaltzeko eta berez pornografiak zabaltzen dituen ideia guzti horiek desera ekitzeko, ez? Unan, eta ez dakit zerbait gehiago gehitzea gustatuko litzaizuken? Printzipioz, nik uste dut, behin eta berriro errepikatzen dudala gauza bera, ez? Baina azken finean, azpimarratuko nuke sexu hezkuntzaren beharra, pornografia den monstro handi honi aurre egiteko, ez? Ezinbesteko bezala. Azken finean, eskuragarri dago, oso eskuragarri, eskua poltsikoan sartzen dugu eta ikus dezake edonork, ez? Eta gazteek oso eskuragarri daukate, naiz eta muga jarri, naiz eta nola esaten da hauek, hori ez utzi zenbait web horritan sartzen, beraiek badakite nola aurre egin horrelako mugei, eta orduan ez badugu helduok, ez? Bestelako ideiak zabaltzen, bestelako eredua zabaltzen, azkenean ezingo diogu guzti honi aurre egin, ez? Orduan, hor gabiz, jotake, eta aurre egingo diogu seguro.
Seguro. Bueno, Ane, mila esker gurekin hitz egiteagatik. Bai, zuei. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.